Astoiko zenuen betaurrekoekin, boroan txapelata gabardinarekin, ieluzia eta bigotiarekin, izketan egon nintzen atzo berarekin. Astuak esan zidan tristezioela, oso zatarra zela bere ikastola. Bera gure gelara etorri nahi zuela, gure artean ondo konponduko zela. Bueno, ba, agurtu ditugu Goiuri Alberdi eta Aintzira Oñederra, Asunek elkarteko kideak ziren berak ere, eta elikadurarekin jarraituko dugu, baina ekoizle batengana egingo dugu salto, hementxe dugulako Arriatxutik, Ane Zeberio, ongi etorrian, Kaixo, guardian. Bueno, konta duzu, Ane, nundi sortu zaizun zure baratzeako zaletasuna, edo nundik afizio, ofizioi? Ofizio, afizia, ja, ofizio, afizialki. Asi eran afizia zenala? Ez, bueno, beti da nigan afizia, ofizia, pixka denetatik, enaztutea izan da, baina, bueno, ja, ofizialki, bursoi, ofizio bezala, eta, bueno, ba, txikitatikan baserri giroan ez izan du naiz, gurasoek ogibide bezala biek baserria izan dute, eta... Eta orduan, ba, oso barrenetik eta torkiten zerbait da, eta da, bueno, ba, ba, bizimodu oso polita da, eta horregatik gana hautatu nun, ba, ontatik bizi daitekela, eta oportunidade bat emanen nion, bai, jarduera honi. Etxe, aipatu duzu, baserria, gero saski batera ikusi dugu, zer nolako produktuak ekoizten dituzue? Ba, bueno, pixkat gure ibilbide ikusita, bueno, gurasoek lehen esan bezala ogibide hau zuten beti danikan, baino esneko izpenea dedikatzen zian. Eta guen dela marrurte, ba, gehien bat baratzagintzan zentratuta gaude, eta garaiko produktuak ekoiztet jau, eta, bueno, ba, aldan da zirkuito motzenia saltzet jau gure produktuak. Zirkuito motzea esatezunen? Zer da, zuzen kisaltezue baserritikan edo? Bi salmetan puntu dazkau, bat Hernanin dakau denda txiki bat iriki genuen, guain dela marrurte inguru hola, eta guain dela gutxi bat Orosako azokan hasi galarun batero gure produktuak saltzen. Eta zen nolako harrera izan duzu, Ba, Tolosako azokan harrituta, ze ondo, ze ohitura duten ba, hango jendiak, hango biztanleriak azoka juteko, bai gazte, zar, bueno, generazio asko daude etortzen dianak, eta ohitura handia dago, eta egia esan, beste azoka batzukin alderatuta, hoi azpimarratzekoa da Tolosako azokan. Bai, adin guztietako pertsona datuztila, eta oso harrera ona egiten dietela, area jutei amaserritarrei. Bon, lehen esan digu Leirek adin muga bastante altua dala azokan eroste bena, ikuste buelta ematen nahi dala eta Tolosan behintzat gazteare eroste nahi dala. Bai, nahi egia esan horrek harritu zian, ez? Beste azoka batzuk, esan zituzen betzela, adibidez, Bretxako azokan, edo askotan egon izan du nahi, zitzeba batekan egiten du lako, bueno, handakalako postua, eta pixkat konparazioi nezkeoz, egia da Tolosak igual ohitura gehiago dula, egunea, osea, astian behin da baitare, eta igual ohitura hori mantendu iten da, osea, transmititu iten da familian, eta bueno, nahiz eta bertan dauden, baserritarrak, ba, ja dinan gora jun, ba, daude guen digan gazte batzuk, ba, animatze geanak, eta gure produktua saltzeko, ba, oso plaza ona da. Eta azalpenik eman behar izaten duzu bertan, alegia, zuek ekoizleak bazarete, etzaretele komertzialak bakarrik, azalpen handi xamarrak eman behar izaten duzuen, nola ekoizten duzuen, nondi izatozten? Nola ekoiztu baino gehiago, harrituta gehatzean, nola pertsona gazte batek aldun ogibidea hartu guen dikan.
Eta nola? Ba, harrituta, de, bueno, ba, nola eta animatu ze honta. O etorkizuna ikusi duzu honi, olako, bai, badaola hoa indikan prejuizio bat, esaten duna, ba, ezin dala bertatik bizi, o ezin dala era duin batian bertatik bizi, eta gila san, nik uste, hoi demostratzeko, ba, Tokio guki badala, ez, ba, bizimodu poliz badala, naizta batzutan sakrifikatu izan, ba, beste dozien lanbide bezala, ba, bere tekinak ematen ditula, eta da, konformistak izan margala lurrak ematen duenakin. Lurrak ematen du noi, zer da gehien bat ekoiztezuena edo? A ber, bagaraiko produktuak ekoiztezu gehien bat. Ba, bazkenean, bagarai bakoitzan dazkagun produktua, ba, pixkat saiatzea hori mantentzen. Egia da, gehozta zailagoa oiten nahi zaigula, ekoizpen horiek ondo mantentzen. Alegia, ikusten nahi gara, ez da, kambio klimatikoa bakarrik, baizik eta, bueno, ba, gehoz eta gehiago kostatzeala ekoizpen hori ondo mantentzen. Ez, ze jendia oso ituta dago, ba, gauza oso perfektuak, oso politiak, oso bai, forma perfektukoak eta bar, eta naturan ez da hori azaltzen, eta gehoz eta gutxillo gaina. Eta bueno, ba, saiatzea garaiko produktu horiek, ba, landa, ba, osasuntxuen tratatu, eta gero, ba, jendiai plazaratzen. Hori antzematen duzu ez, zuen erosletan ere, noski, otxailan ezin dela tomaterik eduki, edo hori barneratuz, bai, joaz kontsumitzaileak? Plaza etortzianak, bai. Plaza etortzianak erostea, bai. Guain, dendan ez. Oso percepzio, bueno, desberdina dakate. Denda etortzen jendia, pues azkenean guk ere beste dendan beste hainbat produktu saltzen ditugu, ba garaikoak ez dianak, eta bai plaza etortzen jendiak nozio gehiago dakala, zein dian garaiko produktuak oso ohituta daudelako plaza etortzen da, plazan erosten, baina dendan ez. Zer egiten dituzue, freskoan bakarrik saldu? Ez, bueno, laugarren gama bat sortu genuen, horrek esan nahi duna da, bueno, ba, baratzean itxusia gelditzean beste produktu horiek, pues, beste bizi modu bat, o beste bizi zabat ematen dio, eta egiten ditu moztu, garbitu eta enbasatu. Garaiko produktuak guriak izaten dira, baina egia da momentu askotan, ba, oso produktu, esan lezakeu, bost produktu diala, eta ba, beti ez dala izaten gure ekoizpenekoa, baina bueno, saiatzen gehala, ba, aldanda gertu nahi izaten, da hori ere eskuragarri jartzen, ba, jendeak errexago konsumitzeko baitare barazkiak, ze jendeak ez dakizki kombinatzen, o ez dakizki nola prestatu, edo beti dia ontsaladak, o pureak, o hortikan aurrea, ez da, beste mundik, barazkitan. Gero esan duzu, lanaldian parte bat salmenta da, larun batetan azoka, eta beste lanaldian nola antolatzea baratze zain baten lana? Bai, bueno, ba adibidez, esateako, ba, familien lanian ni, aita eta ama ibiltzen geha, eta, markatu, bueno, goizetan dendan egoten geha, ama eta ni, eta arratsaldetan baratzako lanetara dedikatzen geha, eta pixkatu ise, astian zehar hori izaten da movimentua, gero ostiralian ba, jaleo pixkat gehiago izaten da, ba, barazkiak prestatu behar direlako azokara juteko, eta bat eta beste, baina gehien bat baserriko lana guerditik gauera bitarteko tarte hortan ite deu. Eta nahiko sakrifikatua bazkenean goizian goiz dendan tolatu bat eta beste, eta gero arratsaldean baratza, ba, bueno. Eta gero da sasoi bakoitzean ez, ba, neguan asko zela saiagoa da, guen adidez oso garaiko gorra da, ba, azkenean gauzak landatu behar direlako bildu eta dena, baina, bueno. Aipatu dugu Erlaneko dendatxoa, baita ere Tolosako azokan egoten zaretela, bestelako plaza atzuetan egoteko presiorik edo sumatu duzu, esari sozialetan egon beharrik edo? Bai, baina, bueno, presio baino gehiago nik uste sare soziala diala, bueno, ba, gure ogibidea, gure bizimodua, jende gazteai erakusteko, ba, erakusleion bat iruditzen zaidala. Postura asko da hori, bai? Osa esan nahi dut, jendian artian, asko gustatzen zaie ikusteguena, baino geho errealitatean ez du epairatzen, osa esan nahi dut, ez du plasmatzen bere bizimoduan, bai, asko eskertzegu ez ukoi plazaratzia eta bat eta beste, baino, egia nik gustet kontzientzia falta handi bat daola batez ere gazte jendian eskutikan, ez? Ez dutela, ez diala kontziente benetan ze ogibide dan eta ze garrantzia dakaun hemen.
Bueno, kostiente izan edez, gu hemen aia, astero-astero saiatzen hori erakusten, eta bisitari, bueno, esperientzia guzti esate duen zela, ea galdera bat esate duzun, zure produktuke bai, bueno, ba, hemen asteroko saskin sartzeko. Bai, bueno, bani galdetuko nizueke, letxu batek, ba, zenbat egun beharko lituzken, kontsumitu baino lehen biltzeko garai hori arte, ez? Hoi da, zenbat egun beharko lituzken letxu buru batek egiteko. Hori, za, burua galtu behar nizun, baina gaur egun batzu badaude letxuak bururik egiten ez dutenak ere, eta... Bai, hori bueno, regila da, bai. Hor txetziko du, zenbat egun behar lituen letxu batzek burua egiteko, alaxe esango dugu. Eta horretarako erantzuna argiako telefonora bidali beharko da, Matxin, badaldakizu? Bai, oske, 6-8-8, 8-6-9, 4-5-2. Errepikatu egingo dugu, 6-8-8-8-6-9-4-5, eta bertara ba, erantzuna audioz edo idatziz ere bidali daiteke, eta hemen txaitugu, produktuak ja baitugu, argiako produktu sorta bat badugu, baita bizi bateratzeako ere, lengua astean izan genituen gurean biosasunekoak, eta bertan ba, olio ekologikoarekin egindako produktu sorta bat ere ekarri zigun, horren txai ikusgai ez duguna, baina lasai egon badago eta ba, Riatxuko produktuak ere gehituko ditugu. Hori da. Azalpen emango dugu, ez du ez dira zehazki horiek izango, ez. Freskoak izango direlako, eta saskia ere ez dago lasartuta, eh? Saskia bulten ere emango dugu, anek. Ba, besterik gabe, ba, eskarrik asko Zuei. Anek zeberio, gure nizateagatik, eta Riatxuko esperientzia ekartzeagatik. Zuei. Eta gurtuko dugu, Matxin? Bai, eski. Ba, eskarrik asko zuei ere, gaurko saioa argia.eus eta bizi baratzea plataformetan dago, eta baita gainerako podcast eta videopodcast plataformetan, eta hementxe izango gara, datorren astean. Ongi izan! Egon Harria, lurari entzuten dion saioa. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide.